Lehengo urten inun bezala, pentsatu eta urten ebai Durangoko azokatikan ekarri deten guztiei buruzko bideotxo bat itea. Ez dakik guatuko zaten, baina lehengo urteko bideon nik erositakoa eta nire pixukideak erositakoa kontatu nun, baina aurtengo bideon nik erositakoa bakarrik edo nik ekarritakoa. Hemen daukat jarrita, hemen azpin daukat jarrita Durangoko azokatikan ekarritako guztia. Motz-motz eta lapulamentu asko gabe esateko, komiki bat hartu dut, 4 liburu, 2 kuaderno, jolas bat, eta gero 3 oparitxo. Nunbaitetik hasi beharra daukatenez, komikitikan hasiko naiz. Komikiak nork izena du, Xabi Paia eta Patxi Gallegorena da, eta bertsolari aldizkariaren 100. ale berezia da. Egia esan ez daukat komikiak erosteko ohitura handiegirik, baino estanean zegona laguna zan, eta behakin izketan jarri nintzen, eta oso ondo saldu ziten, eta konbentzitu inindun. Orduan, egia esan oso itxura ona dauka, behiratzen nahitu naiz, eta iruitza zait komikiko umorea gustatuko zaitela. Liburuk, esan bezala 4 liburu ekarri ditut, denetatik pixkat dago. Eustelkeria da, liburu eitako bat, Igor Meltxor kazetariak eta Tasio marrazkilariak egindakoa da, gazteleraz da. Eta, hemen kontatzen da pixkat oasis basko delako hortan, ustez ustelkeriarik gabeko oasis basko hortan, benetan existitzen dian ustelkeria edo korrupzio kasuak. Hemen dago adibidez, orain dela hilabete batzuk egin nun bideo bat Zubietako Erraustegia eta Angula ustelak kasuari buruzkoa, hemen utziko izuet lotura. Kasu hori adibidez, liburu hontan badago. Eta hola, pila bat. Eta, nik uste interesgarria izan daitekela, ze, esan bezala batzutan sinestarazi nahi digute hemen ez dala existitzen ustelkeriarik, ez dala existitzen korrupzio kasurik, eta hori gezurra da, existitzen dira. Orduan, nik uste interesgarria izan daitekela kasu horiek pixkat ezagutzeko abiapuntu bezala. Ikusiko dugu. Eta kazetaritzako lanekin segituz, erosi dut baita Altsasuko kasuari buruzko liburua, Aitor Agirrezabal eta Aritz Intxusta kazetarik idatzitakoa. Hau ere gazteleraz da. Egia esan, ez dut uste liburu honekin ezer berria deskubrituko detenik, ze Altsasuko kasua ezagutzen dut eta jarraitu dut behintzat. Baina, egia da ere, gauza pila bat esan diala eta oso kasu mediatikoa izan dela. Orduan, lan interesgarria iruditzen zait, kazetaritza ikuspuntu batetikan, hoi guztia bildu eta nola kontatzen den ikustea. Horregatikan, interesante izango dela iruditzen zait. Beste liburu bat, 39 idazle Nafar, Pamiela argitaletxeak ateratakoa. Eta, izenak esaten duen bezala, Nafarroako 39 idazleren kontakizun bana biltzen du, bai Nafarroa garaikoak, zein Nafarroa berakoak, eta euskeraz. Eta, pixkat da, idazleak ezagutzera emateko modu bat, ez? Eta, ni iruditzen zait behintzat, modu erresa izan daitekela, idazle berriak deskubritzeko, eta gainea izenen arten lagun batena ikusi nunen, orduan erabaki nula, erosi behar nula. Eta liburukin bukatzeko, Iban Zalduaren sekula kontatu beharrez nizkizun gauzak. Liburu honen hasiera interneten irakurri nun, orain dela hilabete batzuk, oso kerrezpalimanao berrian argitaratu zala ustet, baina, ez daki seguru. Eta, engantzatu nindun, gustatu zitzaiten hasiera bezala, ze Wikipedia eta hilketak eta holako gauzak aipatzen zituen, eta irakurtzen segitzeko gogoa piztu ziten. Eta, Durangon ikusi nun, eta erosi nun. Eta irakurtzekoak dian gauzetaz aparte, esan bezala 2 kuaderno ere erosi ditut, eta, kuadernoak dian ere debilidadea. Pila bat gustatzen zait kuaderno berrik erostea, eta bastante kontrolatzen naiz, ze bestela bastante gehiago erosiko nituzke. 2 erosi ditut, bat topatuk atera du nau, eta bestea, hauxe behar. Ez dauka misterioa handik, 2 kuaderno dia. Hau, Elizako estalpen jartzen dian postu eitako baten erosi nun, eta bestea, esan bezala, topatuko estanen. Eta erositako gauzekin bukatzeko, jolas bat ere erosi nun, Argiako estanen, dado batzuk dia, dadotxo batzuk, eta dauzkae marrazkik, marrazkik dauzka, eta orduan jolasa da azken finen, zuk dadok botatzen dituzu, eta horra agertzen dian marrazkiekin historia bat asmatu behar duzu. Eta, dado politiak iruditu zitzaizkiten, eta hola, igual imaginazioa pixka bat lantzeko aitzakia bat izan daiteke. Eta guain, opariak. Lehenengo oparia Gogor izeneko vinilo bat da, Argiako estanen aizian oparitzen arpidedunei, eta ni Argiako arpidedun naizenez, nei ere oparitu ziaten. Oso opari originala iruditu zait, eta gainea bere historiakin flipatuta gelditu nintzen.
Saiatuko naiz ni pixkat esplikatzen, baina bueno, azalpenak ondo ematen ditun reportaje bat utziko dizuet hemen behien loturen arten, eta gomendatzen dizuet horrea sartu eta hori irakurtzea. Baina bueno, kontua da, orain dela 50 urte, apaiz batzuk, Frankoren aurka zeuden euskal apaiz batzuk, Derioko seminarion itxialdia edo okupazioa egin zutela. Protesta modun eta Frankoren aurkako ekimen modun. Eta itxialdia bukatu zanen edo okupazioi bukatu zanen, pentsatu zuten borroka horren testigantza utzi behar zutela nolabait. Eta hortik atera zan vinilo bat grabatzeko ideia. Eta vinilo hau, Gogor izeneko rekopilazio bat edo abesti bilduma bat. Ze gertatu zen? Garai haiek klandestinitate, errepresio eta zapalkuntza garai gogorrak ziala, eta vinilo hauek ezin izan ziala azkenen argitara atera eta ezin izan ziala zabaldu. Gordeta egon dira orduzkioztik eta orain dela gutxi aurkitu zituzten olako 700 ale bilduta eta gordeta. Eta bueno, argiakok egin dutena izan da, orain dela 50 urte egin ezin izan zanura burutzea, ez da? Azkenen 700 ale horiek harpidedunen arten banatu eta ezagutzera ematea. Eta esan bezala oso opari originala eta simbolikoa iruditzen zait, eta bueno, naiz eta ez daukaten vinilorik erreproduzitzeko ezer, oroitzapen modun gordetzeko moduko iruditzen zait. Eta flipatuta utzi nindun beste opari bat eta kriston ilusioa intzitena, hau da, Egurratakitoren CD-a. Behin baino gehiotan esan deten bezala, nik ez daukat kultura musikala handirik, ez dut gehiegi jarraitzen panorama musikalean ateratzen dana, ez daukat ohiturarik CD-ak erosteko eta Durangoko azokan ere ez. Eta azokako egun baten, paseatzenen bilela estanen arten, Egurratakitokok gerturatu zian eta CD bat oparitu ziaten, dedikatoria pertsonalizatu eta guzti, eta flipatuta gelditu nintzen, kriston ilusioa intziten, pila bat estimatzen dut benetan, entzungo dut CD-a, noski, jarriko dut eta entzungo dut. Eta hoxe, bideo ikusten nahi baldin bazeate, berriz eskerrak eman nahi dizkizuet. Flipatuta gelditu nintzen eta ilusioa handia egin dit. Eskerrik asko. Eta oparikin eta unpoltsinarekin bukatzeko, Gaztezulokok egindako oparitxo hau. Santziaten kondoi badala, ez dut iriki, imaginatzetala izango dela, ze instrukziok irakurtzen nahitu naiz, eta hala ematen du. Eta, por zierto, Gaztezulokok atera dute agenda bat, ikusi nun eta nahi behintzat asko gustatu zitzaiten. Ez dut erosi, zenila badaukat bat eta beste bat erabiltzen nahi naiz, baina, agenda bila baldin bazabiltzate, gomendatzen dizuet beraien webunen sartu eta behidatu bat ematea atera duten agenda izen. Nahi behintzat oso txukuna iruditu zait. Eta hoi esan da, listo, hau da aurten Durangoko azokak emandako dena, libururen batengatik edo interes berezia baldin badaukazue edo kuriositatea baldin badaukazue, gero nire iritzia jakiteko nahi baldin badezue utzi komentariotan eta irakurtzen detenen, saiatuko naiz egiten bideo bat edo erantzungo dizuet zalantzaren bat baldin badaukazue. Eta hauxe da dena gaurkoz, eskerrik asko bideo ikusteagatik eta hurrengora arte. Aio!